Grabatzen ari garen unean gaueko 9:11 diren honetan, gaur Iruñeko Labri pilotalekuan Agirrek eta Salaberri bigarrenak De La Fuente eta Bikuñaren aurka jokatu duten Binakako B serie txapelketako 7. jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Gogoratuko dugu gaurkoan ere Ruben Salaberrik Martxel Iztueta ordezkatu duela eta beste behin ere bikain ordezkatu izan ere bikote gorriak garaipena eskuratu du. Halere, gogoratu behar da, aurreko jardunaldian, batetik, Agirrek eta Salaberrik Barainainen irabazi egin zietela Esposito eta Gaskueri, eta De La Fuentek eta Bikuñak Tolosan ere 22 eta 15 irabazi zietela Zubizarreta eta Ugartemendiari, beraz, bi bikoteak bolada ezin hobean iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara, eta azkenerako Agirrek eta Iztuetak eraman dute puntua, baina norgehiagoka ez da Agirre eta Iztuetaren alde hasi izan ere Inigo Bikuñak hasiera oso ona eman dio gaurko norgehiagokari, behar bada esan genezake txapelketan zehar eman dion hasiera onena eman diola Donostiarrak gaurkoan, baina horrekin batera norgehiagokaren erdialdean edo pixka bat hori falta izan zaio, ez hasieran erakutsitako nagusitasun horri hasieran etekin handia atera dio Aingeru De La Fuentek, baina berehala Agirrek eta Salaberrik hauek pixka bat itzali direnean bikain baliatu dute, eta Agirre batetik aurrean nagusitzen hasi da, eta Ruben Salaberrik pixkanaka berdindu egin ditu indarrak Inigo Bikuñarekin. Benetan aipagarria izan da gaurkoan Asier Agirreren aldetik gantxoak jotzeko izan duen era. Etzen gantxoak markatzera joaten, baizik eta De La Fuente pasatzera. Oraindik ere Aingeru De La Fuente hasi berria da profesionaletan, defentsan eta kosta egiten zaio oraindik ere tarteka, eta Agirrek hori ederki baliatu du gaurko egun honetan ere. Hortikan aurrera Agirre eta Salaberri nagusi izan dira, baina egia da berriz ere De La Fuentek eta Bikuñak berpizkunde txiki bat izan dutela. Hor De La Fuentek asko arriskatu du, eta hemen geratu behar naiz, izan ere Aingeru De La Fuentek norgehiagoka ona egin du, ezin da esan norgehiagoka txarra jokatu duen gaurkoan eugiarrak, egia da gorriak askoz ere gehiago izan direla, baina eugiarrak ez du bat ere norgehiagoka txarra jokatu, eta norgehiagokaren fase honetan gainera arriskuak hartu ditu eta ongi irten zaio. Gerora egia da beste pare bat akatzere egin dituztela urdinek, eta hortxe joan zaiela norgehiagoka, baina 14 eta 16 ere hurbildu dira, eta esan bezala hor Aingeru De La Fuenteren jarrera benetan oso aipatzekoa. Bisake egin ditu, bat zabalera asko arriskatuz, bestea berriz txokora lauko arrastoa larri pasaz, baina halako ausardia duen pilotari batek nik uste garapen luzea izan dezakeela, eta gaurkoan Aingeru De La Fuentek hori demostratu du. Horrez gain, hasi zenez geroztik ere erakutsi du pixkanaka kolpea luzatzen ere ari dela, behar bada tantoak amaitzerakoan kostatzen zaio gehien oraindik ere De La Fuenteri, baina hori pixkanaka hartzen ere joango da, eta esan bezala azken bi akats horiek kondenatu dituzte azkenerako urdinak, eta eman diete gorriei saria egia da. Hor Agirre eta Salaberria da pixka bat jokatzen hasi direnean eta hurbiltzen hor joan egin zaiela norgehiagoka, biak partidarik irten dira, eta hor egon da gako nagusia. Hauxe beraz, norgehiagoka honen analisia, eta honen ondorioz, une honetan, Agirrek eta Iztuetak Egiguren eta Eskuzarekin berdindu dute, hau da, zazpi jardunaldi jokatu ostean, kasu honetan, Agirrek eta Iztuetak 6 puntu dituzte, aldiz, Egigurenek eta Eskuzak ere 6 puntu, egia da zazpigarrena ere eskura dezaketela, zazpigarrena ere eskura dezaketela, eta aldiz, une honetan, De La Fuente eta Bikuña, zazpi norgehiagokaren ostean, 3 punturekin geratu dira. Hauxe beraz, honen inguruan esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean ongi izan agur.